Gaur egin behar duguna da fideos a la casola, bada plater katalandar bat. Leiotikan ez da inoiz igual izan masazko produktu bat, baina jendea gusten zen jendea, pues jende lehiara da. Jorratzen dugun estiloa da barrelion edo punk rocka edo hardcore melodiko hori. Jarraitzen duzen, leiotikan hobby bat dela. Baina ez gara profesionalak hori, ez garelako horretaz bizi, Sozialki oraintxe bertan nazkatzen nahuena da, ikusten dut joera oso atzerakoiak. Beti nahi izan dugu garrantzia eman letrei, Saiatzen gara kutsu sozialak jorratzen, Nire izan izugarrizko bauza, jendeari aurre egitea. Lehenengo kontzertuetan gaitzen izen, horrela, bizko balbiz bezala. Leiotikan taldea, txertatu zen lekua izan zen San Fermin ikastolan. Urtekin hasi ginen proiektuarekin, lehenengo unet horiek dire oso politan. Genukan lokale bat, Iguarte herrian, ensaiatzea juteko, goiza oso. Hartu behar genuen lakotuk, eta gero hartu behar genuen la montañesa. Ikusten duzuen bezala, Nafarroko hiriburuan gaude, Iruñan. Eta hemen Iruñako Udaletxe plazan, Gorka Armendarizekin egin dugu hitzordua, Leiotikan taldeko abeslaria. Berehalaxe hemen dugu. Ez dakit nondik agertuko den, hori bai. Hainbeste kale ditu, baina... begira, hemen atzekaletik datorreta. Kaixo, Gorka! Aspaldiko batez. Aspaldiko, hogeita asko. Hogeita mar entzategatik, bai. Elkarrekin ikasi genuen ikastola berean. Bai. Gorka, gaur gurekin sukaldatzera. Bai, a ber, zer egiten dugun, bai. Horrendik ez duzu pentsatu edo? Bai, pentsatu duzu zer erresa, eta jateko goxoa. Vale. Bueno, pues orduan erosketaren bat egin barko dugu, edo zer? Bai, nik uste haragitegi batera jun barko garela, eta hor txerri saiez batzuk, saieski batzuk erostea, eta... Ono pinta ona, txerri saiezkia. Bai, nik uste hortik handagoela arategi bat, hemen alde zarrean, bai. Guazen, bai. Zirimola elkartea. Venga, aurrera ba. Aurrera. Bueno. Ja, prest, Zirimola elkarteko sukaldean. Norekin nago? Hemen zaude. Gorka Armendarizekin. Leiotikan taldeko abeslaria. Abeslaria. Bai? Baina gaur sukaldari lanetan. Gaur sukaldari lanetan, a ber, ze nolako... Hau ze marroia jarri dizudan gaur, Bueno, ez da gauza... Baina aterako gara ontatik ere. Aterako gara, beti teratzen gara, osea, hau ez da izango... Zer egin behar dugu, Gorka? Gaur egin behar duguna da fideos a la casola, bada plater katalandar bat, Fideos a la casola. Casola badugu. Casola badugu. Fideoak ere bai, eta ezer gutxi gehiago behar dugu, aragi pixkat, aragi txerri saieski horiek. Bale, erosi ditugunak. Erosigunak, hori da. Eta tipularekin, eta ez da oso zaila egiteko, Eta gero, prestatu behar da xerna bat, prestatu dutaguna. Eta hasiko gara. Bale, hasiko gara. Zerekin hasiten garen, zeren hemen ez dago deus, lan egiteko, eta gutxik dago. Nik uste hasiko garela haragia salpimentatzen. Bale. Lehenengo gauza egin dezakeguna da haragia salpimentatu. Bale. Erosi dugun haragia, igual gehiegi da, igual ez dugu dena botako, 4 pertsonentzako egingo dugu. Bai. Egin duguna da, erosi... 2, 3, 4. Hori da. Vale. Egingo duguna da, hartu, pues igual, egin duguna da aurretik, da txerriaren falda hori, txerriaren saieski hori, hori da, erosi eta esan diogu... Bai, harakinari eskatu diozu, zati txikitan, ez da? Bai, daditoa bezala egitea.
horrela dute ohitura egitean, eta, bueno, gutxienez, Lauraren etxean, katalandarrak dira, nire mazteren etxean, bai, horregatik. Maztea katalandarra, eta hor etxean egiten zuten omenaldi txiki bat egingo diogu katalandarrei. Eta orduan, igual erdia, nik uste erdiarekin aski izango dugula. Gaizki egiten badugu, etxeko horrek bota behar ditu bronka. Ez dira enteratuko. Ez dira enteratuko? Ez que ba, telebistan gaude. Ez dira enteratuko. Eitxilik, sekretu bat izan da. Vale. Orduan, nik uste honekin aski izango dugula egiteko lauentzako. Eta zer egingo dugu, piper beltzekin. Eta, botako diogu pixka piper beltza, hau, igual kentzen badiogu... Kendu diogu, zer hemen, ez espilla, hau, dagoela, baina, berria direz, horrela. Botatzen du. Gorka, jendeari, gero lehen hitzordua egin dugunean, esan dugu, elkarrekin ikasia garela. Aspaldiko ezaguna garagu. Atzo baliz bezala. Baina bakoitzak gero hartu zuen bere bidea. Egin genituen ikastolako ikasketak, eta bakoitzak bere bidea. Eta bide horretan, ikastolako ikasle batzurekin ere bai, hasten da Gorka bere ibilbide musikala egiten edo. Hori da, Leiotik taldea, txertatu zen lekua izan zen San Fermin ikastolan, prinsipioz. Hor egon behar genuen, hor ginen Patxi Merzeros, Kike Abizanda. Nekien, egon naiz lehenago komentatzen ere teknikariei, lankidei, esaten nien, nik uste dut lehenengo bateria etzela Kike izan. Kike Abizanda izan zela, ezta? Kike Abizanda, Rana Todon egon dana, eta... mendikan bidaltzen diogu ere bai agur bero bat, bai horretik da... Aupa Kike! Aupa Kike, bai, animo! Baina denbora gutxi egon zen, ezta? Oso denbora gutxi. Eta ja gero, nola ensaiatzen genuen Titirekin, Titi bat zegoen taldean zen Mutilados taldean, ez? Eta lokal berean ensaiatzen genuen. Eta bera kantatzen zuen, baina hasi zen bateria jotzen. Eta ja gurekin hasi zen probatzen, eta Kike agertzen zen gutxiago batzutan zen agertzen, eta Kike eta Titi kortzegon, eta hor egon zen... Tartu zu bere lekua gero, aldaketa gertatu zen. Bai, eta Aitor batzu ere bai, Iturramatik ezagutzen genuena ere. Eta horrela hasi ginen, bigarren mailan, urtekin hasi ginen proiektuarekin. Urtekin? Leiotikan hazen ezer, baina... Baina ja hasi zineten, zuen musikako bideura arakatzen, eta ze hasi zineten, nola lokalen bat zenuten, eta han hasi zineten zuen gauzatxoak eginen. Hori da, lokale bat, zen beti hori bezala, zentsa asko aldatu arenik, txerrien toki, txerriak bat, Uarten, horrein dire txaletak eta horrein ja hori den aldatu da, baina Uarte herrian, zen hor, jarranja bat eta kuarto pregentekoekin, talde Irundar aspaldiko taldea. Eta hor bat zeukaten, txerriak egiten duten txerritegi batean, horrela da, eta horrek egin. Baina moldatua izan etzen? Moldatua, baina... Zuen eskuz moldatua, ez da? Pizka bat horrela, bai. Eta kriston bidaiak joateko, hartu behar genuen kartetarik ez, montañesa, lakotuk, hartu behar genuen lakotuk, eta hartu behar genuen la montañesa, eta, ensaiatzea juteko, goiza osoa pasatzen zenuen bidai arramateko. Eta hori egiten zenuten, asteburutan? Asteburutan, eta gero titik batzukan, bera pixkat, hori zarrago lehen handiago zena, batzukan karneta. Eta izan zen hori bantaia izugarria. Lehenengo, karneta, kotxea. Bueno, Leiotik taldekide guztiak Titiren kotxean, ez? Hori da. Bere taxista lan. Bai. Baina ze gustora egiten diren horrelako gauzak, eta? Karo, eta gogoratzearen oso polita da. Eta lehenengo unet horiek dire oso politak. Zen da, egiten duzu denbora asko, orain konturatzen zara zenbat denbora zeneukan hori egiteko. Orain, beste kontu batzutan gabiltza orain. Egin behar duzu, piztu hori? Bai, zen da, bestena hasten naiz izketan. Bai, nire bai. Izketan hasten dizenean, Nabel, ez dakit, badukat... Dislexia puntu bat. Ezin dut lana eta hitz egin beti, osea... Vale, orduan piztu lehenengo. Hori da, piztuko nago hau. Lehen bailen, agarron daukat. Kentzen dizut hau? Listo. Orain hitz egin dezakegu, Gorka? Bueno, baina ez asko zen da, Jasuarekin igual abiztutzen. Ez dakiz elkarrizketan mota egin behar dugun gaur, eh? Bai, egin dugu, zerbait egin dugu. Bueno. Eta nik uste hau ja... Zuk esan, noiz jartzen dudan? Jarriko dugu pixka bat horrela ia. Botako diogu, nik uste olio pixka bat.
ez asko, bueno, hemen... Eta jarriko dugu, pues pixka bat egiten haragia... Egin nahi duzuna da pixka bat itxi bezala, hori nahi nuke, eta, bueno, denbora dedikan, bueno, pues esan dugu, pues lehenengo pixka bat iztea, eta hemendikan gutxira, jarriko dugu tipula, ere bai, baina ez nuke nahi da tipula erretzea, ez? Orduan, bueno, egingo dugu horrela. Egin genezaken ere bai, lehenengo tipula egin eta gero haragia, edo alrebez. Hausarten munduan bizi gara, eta gu hausartak gara. Bai, nik etxean egiten dut lehenengo gauza bat, gero bestea, baina hemen gaudena ez gara hasiko ikuste, bai. Onaterako da, horka. Onaterako da ziur, baina... Bai, hori seguro, ez da arazorik. Bueno, eta azten zarete zuen lokalean orduan zuen gauzatxoak egiten, zuen orduak sartzen. Musika, beste gauzan artean, edo musika. Musika zen zuen... Esan nahi dut, lokal horretan elkartzen zigeten lagun kuadrilla edo musika. Ez dugu izan inoiz... Lokal bat kuadrilla zen, lokal kuadrilla... Ensaiatzeko tokia. Vale, eta ordu pila, gustora... Hori da, gustora, eta bai. Eta hortik hasten zarete pixkanaka, lehenengo maketa batera iritsi arte, bai, hori da, denbora asko ez ginen bat ere atrebentzia gutxi geneukan. Bai? Bai, jotzeko eta hori kostatu zitzaigun asko. Bai, baina lotxatiak ez zarete? Oso lotxatiak gara, bai, zera! Ezagutzen gaituzu, oso lotxatiak gara. Eta hori izan zen izugarrizko pausoa, nire izan izugarrizko pausoa jendeari begietara edo jendeari aurre egitea. Lehenengo konzertuetan gaitzen ditzen mikrofonora... Bai, horrela, Eta berdin, ez zenekin bi zeuden, edo 10 zeuden, edo egun. Berdin zitzaidan, nik horrela. Ez nahiz oso mugitzen, nahi ez nahiz oso dantzari ona, esateagatik ez nahizela oso dantzari txarra. Eta... Zer behar duzu... Behar dugu espatula bada zerbait, hemen hori asko. Bale, espatula bat... Edo bai zerbait bere... Hemen, ireki hori, a ber. Horrez, bestela bestean igual. Hemen. Gazta. Etorri berdan hemen anabel eta badakin. Nik ez dut, hemengo berririk ez dut, baina nik zabaltzen ditut gauza guztiak eta listo. Bai ez, hemen ez pegatze hau. Bilatzen ditut beste zerbait? Bai, mesedez, behitu haber dagoen zerbait plana, izango balitz, leuna izango balitz, hobe. Leuna ni gorka. Ez pentsa, ni nahiko latza naiz. Nahiko latza. Daukazena da, hori, honekin adibidez. Hori da, bai, eskerrik asko. Epa, eta horrekin buelta emanen diozu. Bai, jetxiko diogu pixko bat, nik uste, hau, fuerte egia dagoela. Bueltako diogu pixko bat... Olio pixka bat? Olio pixka bat, bai. Vale. Eta egin beharko genukena da tipula ja, hasi tipula... Txikitzen? Bai, txikitzen. Vale. Zenda bestela. Tipula txikitzen duzun bitartean hitz egin dezakezu. Nik uste eginduko gara. Nik ez dakit nire behatzak sufrituko duten zerbait, baina bai, nik uste bai. Bueno, kontua da, lehen esaten dizula ensaio haietatik eta lokal hartako ordu haietatik etorri zela lehenengo maketa bat. Hori da. Zu kontzertuak aipatzen zen izkidan, lehenengo kontzertu haiek. Baina lehenengo izan zen maketa, kontzertua baina bai. Lehenengo maketa ateratzen duten. Zenbat abesti ateratzen dituzten? Pues guztio bederatzi ziela. Bueno. Bederatzi abestiko maketia bat? Bai. Eta orduan, oso gustora gehitu ginen horrekin. Eta maketa hori kontzertuetan gero hasi zileten saltzen. Eta seginen hori, bueno, horrein dikan ikastorala joaten nintzen, azken urte izan zen. Eta... Haien ningoen ja ikastoran ja zaharrenetarikoan itzela. Eta, bueno, ilan 25 urtea. Eta, bueno, hasi ginen eta... Egin genituen ez dakit 300 kopia edo gutxiago edo eta banatu genituen lagunen artean, lehen kuadrilla... Banatu egin zen dituzten. Banatu eta prezio modiko batez, jendeak kolaboratzen zuen. Eta oso ongi egon zen, hau, ezkeratzea. Itxasten da, erabat. Eta maketarekin eta kontzertu haiekin noiz iristen da orduan zeren gero jasotzen duzue momentu batean Marino Goñiren dei bat? Bai, hori ja, pasatzen dira urte, ja, hori da. Ateatzen dugu, ja, maketa... Marino Goñi gor disketxeko sortzailetako bada. Bai, eta bai, Marino Goñi guretzat da, niretzat, eta guretzat, niretikan zat da, gure
Niretzat da nire aita, musikalki. Musikalki edo musika mundu honetan da nire gurasoa, ez? Bai. Horrela sentitzen dut, ez? Diska bat egiteko aukera zabaldu, baina gainontzeko guztiak ere beraiek egin dituzu, ez? Denak egin dituzue. Beti horrek, oso lehialak. Oso fidelak, eta oso lehialak. Eta beraiek zuekin ere? Bai, Claro, izan da, hori da. Beraiek zuengan apostua egin zuten, baina jarraitu dute ere zuekin. Hori da, niretik ez da inoiz igual izan masazko produktu bat, ez? Baina ez da ere... Baina oso jarraitzaile sutsuak ditu ere, bai? Nik uste baiez ditugunak sutsuak dire. Horregatik. Eta musika, hemen egiten den musika eta masiboa, ez da igual minoritarioa, baina estilo hori, baina jendea guztien zen jendea, jende lehiera da. Bai. Eta hori, eskertzekoa, oso eskertzekoa. Zuek egiten duzuen gainera musika estiloa ez da komertzial musika hori? Guk egiten dugun edo jorratzen dugun estiloa da religion edo punk rocka edo hardcore melodiko hori. Eta hori gure garaian, adibidez Amerikan izan zuen kriston arrakasta. Baina hemen eramaten zen gehiago, igual metala edo heavy metala, hori zeukan hemen arrakasta gehiago. Bai, Iruñan Osea, estilagatik ez da, baina ez zegoen ohitura hori edo, bueno, igual ez dakit ohituragatik edo, nik ja pentsatzen dut, urteekin pentsatzen dut gu ginela, ez ginela, komertzialak ez gara. Egin genezaken edozein gauza, beti gure jarrera izan da oso lasaia eta oso minoritaria. Bueno, baina minoritaria izan arren, 20 urtetik gora. 20 urtetik gora. 20 esan duzu Marinokin hasi zineretenetik, baina lehenago zenbat urte eman dituzue. 20 piko, bai, urte asko. Horrek esan nahi du urte asko ditugula edo nola da hori? Bueno, baina gustora eta jarraitzen duzue. Eta jarraitzen dugu eta jarraitzen dugu berdina. Bost daukagula, estudiozko bost disko. Eta gero zuzeneko ere egiten dute? Zuzeneko bat DVD eta bilduma bat daukagula. Jarraitzen duzu edena den kontzertuak eta ematen? Horixe. Hombre, zuek erreza ere ez daukazue. Zeren taldekide guztiak gurasoak zarete. Hoixe, dauzkagu beste lan batzuk. Ez zarete musikaz bizi modu bat bada musikarena, baina ez zarete musikaz bizi. Eta orduan bakoitza dauzka bere lanak, dauzka bere familia, dauzka bere... Ez da erreza konpaginatzea hori. Ez da erreza. Ez da erreza, eta hori apustu bat egin behar duzu. Nik beti esaten dugu eta esan dugu eta jarretzen dugu esan, lehiatikan hobi bat dela. Baina esaten dugu, 20 urtez hobia bizimodu bat. Ez finean da, hostilaletan egitzen gara eta da bizimodu bat. Baina ez profesionaltasun horretan sartzen bazara, nik uste dut, nahiko profesionala garela, diska bat ateratzen badugu, edo eta kontzertu bat ematen badugu, ematen dugu, baina ez gara profesionalak hori, ez garelako horretaz bizi. Zuek ere ematen duzue kontratazioa? Bai, gu. Zuek beti izan zarete zuek, ez zarete mugitu managerrekin eta... Bai, izan genuen aukera, lehenengo diskan, manager bat izatea, lehen izan duen orain matxitxakoekin, baina hautatu genuen punki gure laguna zena, Kelarrekoa, horrekin biltzea eta gure kabuz. Etxeko produktua esan behar dugu dela, behietik zarete etxeko... Ez dut esango autogestionatu zen da, dago gure, baina bai oso gertuko gauza dela. Hori, bai. Eta hasieratik onera, Kikeren kasu hori kenduta, mantendu zarete. Hainbeste urtetan mantendu zarete. Mantendu gara eta mantendu... Non dago sekretua, Gorka? Nik ez dakit, nik uste gure sekretu izan dela, garrantzia eman, azken finean lehiotikanekoak garenok gara. Eta gainera urteak pasata, ez dauka zentzurik norbait juten bada edo norbait aldatzen badu. Beste ordezkapen bat jartzea, ezta? Errespetatu behar ditugu gure ritmoak eta horretara adaptazio bat egin. Baina denok egin duzuen apostua eta horrela bizi duzue. Beti daukazu, izan dugu aukerak, igual diska bat ateratzen duzunean, edo agian pauso bat emateko, edo pixka bat azeleradore hori baina sartzeko, baina hori eginda, badakizu norbait gelituko dela, garelako, norbait gelituko dela hor bidean. Talde batetik asko esatea da, ez? Bai, baina hori da, baina lehenengo zapostu hori egiten baduzu, hau hobi bat da, hau gure lagun arteko gauza bat da, hori errespetatu behar ditu. Eta ez da bideriko berena ez txarrena, da modu bat. Eta uste hor, zuko katzen baduzu modu batekin, horretara
Eta Gorka, astelenetik ostiralera zure lana duzu, Nire lana. ostiraletan zuen ensaioak dituzu, Bai, adibidez, bai. Gero herrira, lodosara Lodosara. joaten zara? Orain, Astebururo? Laura, bai, Esan duzu katalana dela. da, baina ama aita zen bikekoa. Eta ama burgetekoa da. Bueno, orduan badu hemengo asko ere bai. Bai, dauka hor, bai. Eta zuen Biztuna, bai. denbora librea? Gure denbora librea orain, Zurea bereziki? korrika nasi nintzen orain dela bai? urte batzuk, bai. Laster egitea eta beste afiziorik? Musika, eta bai, eta laster egitea eta beste gara. Nik beste afizio bat ere esanen dizut. Bai, igual ez izango diazu. Ez, jarraitzen zaitu delako sare sozialetan, eta zabaltzen dituzulako gauza, afizio edo igual ardura esanen nuke daukazula, edo kezka. Partekatzen dituzu gauza sozial asko, bai Saharaldekoak, bai hemen Altsasukoen historiarekin gauza asko partekatu dituzu ere bai. Bai. Kezkatzen zaituzte gaur egungo egoerek? Asko, egia esan asko. Eta zen da nik uste, gaudela une batean, ez dakigun ongi nora goazen. Lehen bazirudien errezago zela, sozialismoa edo kapitalismoa, eta orain aldaketa ekonomikoak izateko kostata. Guk izan gara autogestioarekin eta gauza horiekin, eta sozialki oraintxe bertan nazkatzen nahuena da ez dakit batzutan aurrera edo atzera goazen ez. Eta bai, daude gauza, hiru gauza asko, injustizia dira azken finean, nik uste beti izan garela. Orain hemen Altsasuko kasuakin, nik uste ez da nire gauza da gauza oso... Orain grabatzen ari gara ekainean, baina emisioa izanen da urrian. Baina, Altsasukoen kasua oso gertu daukagu grabaketa egun honetan. Bai, eta Manadakoekin gertatu dena, emakume, hori, justiziaren kasu hori ere. Eta gero etorkinen kasua ere bai, asko... Arduratzen zaitu horrek. Arduratzen nau bai. Zenda, ikusten ditut hor, joera, ez beldurra, baina ikusten ditut joera oso atzerakoiak eta oso, ez dakite, migrazioakin eta azken finean, hemen zu eta biok txuriak gara, baina badaukagu kontinente bat gure ateetara joka eta kontinente zar bat behar du jendea jende gaztea eta ezin dugu Europa, nik uste ezin dugu Europa bezala, ezin diogu ateak itxi jendeari, ez? Eta ni hori, kezkatzen hau, erabatez. Eta gero gure kontuekin, beti etxiko kontuekin, beti kezka, beti... Bai. Zuen hitzetan guzti hori agertzen duzue? Zuen kezka guzti hauek? Saiatzen gara kutsu sozialak jorratzen, eta saiatzen gara ere bai, hau ez da bidea, saiatzen gara ere bai, beste modutako, hau, Anabel, nik uste, hemendik kenduko dugu, bai. Eta zer egin behar dugu orain? Zer egingo dugu? Nahi duzu hau aurrera eramatera edo? Ez, egingo duguna orain da. Zer egingo dugu? Bota... Txurruta? Txurruta da. Venga, txurruta. Eta hau eta gero, botako dizkiegu ja... jendeak ikusiko du, hau dena bota barri ezela. Ez, urarekin rebajatua dago. Urarekin, bai, horrela egiten du, ez dakit zergatik, pues ni nahiago dut, hau, haragia, pixka bat, hartzea, usaila doan arena. Ez duzu usaitzen, baina. Hau da, obre. Eta gero, hau, hasiko naizea, neurria, hemen... Ojo de buen kubero egingo dugu. Bai, edarontzi batekin, hori da, ojo de buen kubero. Niri gustatzen zait ere, horrela ikasi dut, fideoak, pixka bat, txuruzkatzea, pixka bat, hori da gauza. Eta bitartean jarriko dugu ja... Hau da, etxetik ekarri duzu salda ere, bai? Salda ere, bai. Aurreratu du etxean salda, hemen beste lagun barri. Bai, hori saldak, azken erabiliko dugun salda, da... Pospoloa eta hitza ezin duzu Gorka? Claro, zer ezin labea pizten edo. Hori da labea. Eta... Zeu eginen dugu. Bai, eta ez dakit zertan eginen. Hitzak, a ber... Hitza sozialak bai, mantendu behar eta badauzkagu. Eta beti ere jorratu ditugu talde punk bat izanagatik ere, amodiozko kantak edo existenziako kantak edo zerbait. Bueno, ez zain temporada, ez da temporada gual diren letrak, ez? Hor beti nahi izan dugu
pues garrantzia eman letrai, ez? Eta izan duzu ere bai, ez dira bakarrik zuenak, izan duzu ere laguntza, ez? Osea, beste batzuk egon dira zuei letrak egiten edo ez? A ber, gu daukagu Patxi Mertzero jauna, letra, bai, letra oso nahi ditu, eta gero, ni ditu pixka bat flojoagoa, baina, harinagoak, Eta orduan bien artean egiten dituzu? Ez, berak egiten du gehien bat, Aitorrek, nien ezikin euskeraz, baina orain badaki, ni, baina asko hobeto. Eta Aitorrek orain bai, hartu du martxek, egiten ditu oso letra, eta oso letra sozialak ikusten ditu, eta puntu bat ematen ditu, eta ni egiten ditut harinagoak, igual, bat edo bi, barraiena. Vale. Bueno, hau, botako diogu pixka bat honi, Eta kolaboraziorik izan duzue? Kolaborazio gutxi, izan ditugu, bai, izan ditugu. Eta ere bai, hartu ditugu, Arestinen letrak, Inigo Ibarra bertsolariak asko lagundu gaitu ere bai, zenda letrak egiten zituen eta bertsoa botatzen zituen gurekin, kuadrillakoa, eta asko lagundu digu letrekin, egia da. Zenbat baso, gero galdetu bare... Nik usten, hau jode menku behar. Bai, eske ni azteman ez hitzaiten gero botako jazu kulpa neri. Bai, eta horrein... Eta horrein zer egin behar duzu? Pues hau pixka bat, emango diogu pixka bat indar asko ez, baina pixka bat indarra eman. Eta... Nik bitartean erakusten aldizut bideo txiki bat? Nahi baduzu, Anabel, egin dezakeguna, hau, 2 minutu, gozatuko zait minutu bat, eta ja, salda botatzen diogu honi. Salda botatzen diogunean, jolasten gara, bale? Eta ja, nik uste ja daukagula 10 minutu edo lea, lasai... Ze pinta ona, Hau oso pinta... Tipularekin hola ari da, tipula putxaturrekin ahazten? Bai, hau oso malago. Bai. Izan da oso plater goxoa eta nik uste egiteko asteburuetan egiten dugu noiz binka. Etxean gaudenean da, gure asteburuko larun bateko. Eta horrela, ikusi... Zerren erago, Gorka? Hortik ertzorrekin min hartuko duzu bestela. Gertatzen da hori egiten, hau gustatzen zait, pixka bat, baina ez asko, pixka tostatzea edo, bai hori. Eta gero ja botatzen duzu salda? Salda botako diogu. Eta horretarako behar dugu, Anabel, beti hori nahiz planotik beteatzen. Kazolatxo bat, hori da, eskerrik asko. Begira, gure Asier, teknikaria... Eskerrik asko, Asier. Botako diogu, pixkanaka botatzen? Emango diogu pixkazun nola ez dagoen igual, bero dago, baina ez egin asko. Eta kontzuz horrekin, bai. Eta botako diogu pixkanaka. Hortik horreraino iritsiko zara, Gorka? Iritsi behar. Iritsi behar, ez, pixkanaka. Nahize, ongi. Bero, bai, egon behar du bero. Eta, bueno, hobe da, bero egoteak salda ere bai. Bueno, salda, aukeratzen dugun salda hau, egin daiteke salda, badakizu, salda bat egiteko, porrua, barazkiak, eta aukeratu duguna da, oilo haragia, eskeletoa oioarena, ez? Gero, bakoitzak aukeratu dezake nahi duena, Eta, hori, denbora baldin badago egiten da etxean, eta ez baldin badago, erosi daiteke, egoten dira salda batzu. Baina, ez. Hobe etxean egiten, Hobe, karo, hobe etxean, baina badakizu, denbora behar da, salda bat egiteko, denbora behar da, eta dena bezala. Baina noski asko zeube, etxean egotea, baina hartuko dut ja. Nahi nuena zen, poliki bota, temperatura... Nahi duzu mugitzea? Bai, pixka, mesedez, bai. Ez dadin... Ez dadila, bai. Eta hori, orain jarriko dugu zu hau, elkarteko zuak, martxa hundia Ez da eguneroko zu bat, eta badu meritoa hemen aritzeak ere, Batzu bakarrik elkartean ekite sukaldatzen, Etxean gero ez dakite. Elkartean ematen dituzte, ze doaiak, eta gero etxean jakin nahi nuke. Jakin nahi nuke. Alderantziz bai, egiten du. Orain erakusten aldizun ere jolasa? Bai. Venga, ba. Bai, venga, beira. Eixo Gorka, espaldiko zer moduz? Hementxe, zesan dizut, zorretan nagoela zuekin. Bersotan hasi berrian nintzenean, ia bersoak egiteko gauz ez nintzela, zuek pixkat bideak irekitzen izkidaten, lehendabiziko disko hartan bi berso kantatzeko aukera eman da, eta geroztik, 11 diskotan, 11 proiektutan elkarrekin parte hartu dugu, batzutan zuek eman hau zuen, beste batzuetan honek karretzak izitu nuntza, eta hoxe, eskerrona, estik ez ditzuekin. Eta gero, zu kaskaka hori karagarria zara, ni bezalaxe, saltzara ipina, eta hoxe, eta hoain sukaldean aritu gartzarela sukalde lanetan, hori aditua dut edo
edo esan nahi didate, horren proiektua badakit, mailaren bueltan izanen da, nire honen probatzen, eta zuze horre, pentsatutako gura, nire zategitxe. Ala kintzen da, ongi segi Gorka, jo! Vale, haupa, Iñigo, jo, ze sorpresa! Sorpresa? Bai, Iñigo jauna, Ibarra jauna, bai. Kaskagorra zarela? Kaskagorra, zer da kaskagorra? Buru gogorra? Bai, egia da? Bai, bada. Baina... Zu zarela? Bai, nahiko. Bai, bazara? Bai. Bueno, Naparron bezala, eta? Bai, baina badaude ezagutu ditut, baina gehiago direnek. Baina, igual ni oitako bat naiz, Bai, hori da, inork ez da perfectu, bai, pixka bat, bai, taldeikoek ere esan dizute berdina. Zerbait buruan sartzen bada, bai, nahiko, bai. Baina, bueno, roi honez, ez ere ez dut inor, bai, eta, bueno, pues hori. Oparitxo bat, besterik ez etzan jolasa. Oparia zen. Baina ez oparia, bai, zen da, Iñigo Ibarrari, badaukat, miresten dut, oso tipo jatorra, eta beti laguntzeko prest, gurekin. Bai. Eta gero, bueno, orain ja denok gaudena gure kriantza horretan, bera ere badauka bere txikiak, berarekin hitz egiten, eta euskarari buruz, oso euskaltzale, eta beti berarekin gustatzen konbertsatzea, egia daukagun, eta... Lagun ona. Lagun ona, oso, hori da, pertsona ona eta lagun ona, bai. Bueno, honi ezer ez zaio falta kasi? Bai, ezer ez zaio falta, ez dakite justo gabiltzen, baina nik uste egingo dela. Egingo da, eta? Orain itxoengo dugu eta gero maira joanen gara, bale? Bai. Venga, gero arte. Bueno, Gorka, nola esan didazu, fideo a la casola, bai, katalandarrez, esaten dut horrela. Pinta daka oso ona, esan behar nun zerekin hasten den beste hitz bat, baina gaizki gelditzen da telebistan. Bai, Fideos a la casola. Bada oso plater gozoa esan duguna lehen, nik uste erreza egiteko, eta badukala itxura ona eta gozo-gozoa. Bai, itxura bintza, bai, usaia ere egiten zegoen bitartean eta gero zaporea seguraskire bai. Gorka, ez dut bukatu nahi etorkizunaz hitz egin gabe, epe motzera zer daukagu? Epe motzera Lehiotikanekoekin ikuste bada ordua diska bat ateratzea, ez? Eta horretan gabiltza. Ongi. Eta ea Durangorako ailegatzen garen. Bueno. Gizu hemen, las cosas de Palacio van despacio, eta hor markatu dugu, epe muga hori, eta ikuste dena bere bidean. Dena ongi baldin bada hori zago nizu. Iritsiko da Durangora. Iritsiko da Durangora. Eta entzunen dugu. Claro. Eta tekan aurrera, jarraitzen duzera ritmora, eta ateko dira kontzertuak. Zuen bizi horretan, zuk esan duzun bezala. Bai, alteratu beharko dugu, kontzertu gehiago emateko, eta baina, ez asko. Zuen neurrian, eh? Gure neurrian. Bestela erreko zarete. Deskonpentsatzen da, bai. Mila esker. Zuei. Urte asko elkarri ikusi gabe, baina plazer bat izan da. Bai, hemen gabiltza, oso gustora, Horren 25 urte bezala. Bai, ez bera aldatu. Jendeak agian esaten du baiet, baina guk esaten dugu. Plazera handia ere, bai. Gurekin egotea eta goita piko urte pasen dira eta hemen gabiltza. Etxoain oraindik egin den duguna. Egin dugu kaina oraindik. Bai. Badukagu zerbait esateko, bai. Bai. Bueno, eta zuei, betikoa esanen dizuet, bai? Agurtu aurretik, jakin nahi baduzue datorren astean norri izanen den gurekin? Betikoa, ez utxik egin, Aio. Aio. Eskerrik asko, Gorka. Eskerrik asko. Horrek bai, jan behar dugu, bale?